Quirón Salud. Milaka profesional helburu bakarrarekin. Pazienteen eta bere familiakoen osasun eta ongizatea zaintzea. Ez fitxa batean izen badiren pertsonak. Ez taudi batean dagoen barrako debatere. Pertsonak dira, familiak, emozioz beteriko aurpegiak. Zure ondoan egotea da ezberdin egiten gaituena. Pazientearekin edo hobe esan da, pertsonarekin dugun loturan oinarritutako medikuntzaren ikuskera bat. Gure baliabide, gure gaitasun, gure esperientzian uste ona duen pertsona, baina, batez ere, maila berean hitz egiten dion pertsona batez fidatzea. Gure jarrerak ezberdintzen gaitu. Bizitza bat zabaltzeko eskuoe bultzatu eta laster egiten dugun laguntzai hori gara. Bide bat hartu ondoren eskuoe ematen duen erizaina. Amore ematen ez duen ikertzailea, bai baitaki lortu nahi duen horrek bizitzak alda ditzazkeela. Ikaslei bere bokazioaren balioa erakusten dien medikua. Pertsonentzat lan egiten dugu, bakoitzarentzat. Quirón Salud, pertsonen arteko osasuna da. Hori da gure promesa, banakoa, bakarra, errepika ezina. Eta hau simbolo atzegin kolore beroko, gertu eta propioen bitartez transmititzen dugu. Ekimen berritzaileak burutzen jarraituko dugu. Etorkizunetik oraina egingo dugu. Handiak izango gara, ez gure tamainagatik, baizik eta gure konpromisoaren indarragatik. 60 urteko esperientzia baino gehiago duen marka gazte bat izateak, lehenak izateko formula egiten dugunarekiko pasioa izatean datzala erakutsi digulako. Ikuskera bat dugu. Quirón Salud. Pertsonen arteko osasuna.